Donostian herri galdeketa egin genuela. 21.021 herritarrok bozkatu genuen. Gure buruari erakutsi genion herritarrok gai garela galdeketa bat adosteko eta antolatzeko ere. Gure buruari erakutsi genion horretarako gai izan garela Oresa, Goizueta edo Lekeition, Galdakaon edo Irunen, eta gai izan ginela hiriburu batean ere, Donostian. Gaur berriro ere demostratu dugu bidea argi dugula, eta bide hori Urgulen argiztatu dugu gaur, gutako bakoitza argi bat da, eta elkarrekin bidea argiztatzeko gai garela demostratu.